berriro ere. Bagoaz aurrera lehenengo gai honekin, eta izan dituzue irakurgai batzuk, batetik heriotza denon etxetara iritsi egiten dela argi uzten duena, mahai gainean jartzen duena, eta bestetik ere gure motxilaren kontzientzia ez da nola hartzen dugun. Eta ikastal honetan ezinbestekoa zaiguna da bien bateratzea, ez? Bai kontzientzia hartzea heriotza hori presente daukagula, ez? Gure inguruan dagoela, eta baita motxila hori ere, ez? Inguruan, txikitatik inguruan ze heriotza izan ditugun, ze galera izan ditugun presente ukitzeak, horrek laguntzen digulako, batetik argi izaten zenbat galera bizi izaten ditugun bizitzan zehar, asko kontzientez garenak, ez ikusiarenak egin izan dizkigutenak, isildutako heriotzak, badaudela, ez, ugari. Eta horrek guztiak eta heriotza eta galera guzti horiek izan duten testu ingurua gure haurtzaro eta nerabezaroan asko markatzen dutelako gaur egun eta etorkizuneko heriotzak, galerak nola bizi ditugun. Orduan, guri dagokigunez, 3 alderditan, ez, markatzen du gehien bat. Batetik kontzientzia hartzen, ez, nola bizi dugun gaur egun, zergatik heriotzatan gai hau, ez? Nahi dugulako, hori esaten nuena, batetik kontzientzia hartzea, ea nola bizi dugun, ea zen laguntza eskatu behar daute dugun, batzutan laguntza eskatu behar delako motxila arintzeko, beste hemendik aurrera gorako emango diren edo pairatuko ditugun galerak bestera baterak kudeatu eta bizitzeko, ez? Kontzientzia izan behar dugu, hori gure motxila zein den horrekin ez gerturatzeko umeengana. Horregatik esaten izuen aurreko bideoan, ez dela nahikoa borondate onarekin, fede onarekin, ez? Lan pertsonal bat beharrezkoa dela, ondo akonpainatzeko bide lagun, zuzena goxua izateko. Hori, batzutan laguntza eskatu behar dugulako, eta laguntza beti ez da terapia. Terapia behar baldin bada, primeran dago, baina nik askotan esaten dut, ez? Batzutan terapiarik onena lagunekin gai hauetaz hitz egin ahal izatea da. Berdinen taldeetan partekatzea izan daiteke. Aukera asko daude, motxila hori arintzeko, motxila hortan bila, ez? Azterketan ibiltzeko, kuskusiatzeko, zer daukat, zer mugitzen nau honek, edo zer mugitzen dit honek barkatu, ikusteko, ez? Esan dizuet, ez? Gauza bada, orain arte nola bizi izan dituan galerak, ze horrek eragina du gaur egun nola bizi ditudan. Orduan, momentu hontan nola nagoen heriotza eta galerekiko, momentu hontan esan nahi dut gaur egun, edo aurredo nerabe bat heriotzaren pedagogian murgildu nahi dudanean, edo dolu batean akonpainatu behar dudanean. Hor ere, motxilaren errebisio bat, ITV bat pasa beharko dugu, geure beldurrak, geure guk ditugun zauritxo horiek ez transmititzeko, ez islatzeko akonpainatzen gauden aurrengan. Ze guri markatu digun bezala, nolako bide laguntza izan dugun galera eta doluetan, gu nolako bide lagun garen markatuko dielako aurretan erabe hoie, ez? Eta horregatik bueltatzen naiz, ez duela balio fede honak edo. Eta gai horien inguruan hitz egingo dugu urrengo ataletan, baino horietan sakonduko dugulako, ezta? Baino bai
argi utzi egin nahi dudala hasieratik, eta gai hontan bereziki hortan ari gara kontzientzia hartzera hortan, bai? Oso beharrezkoa ikusten dudalako, esan bezala, ez, akonpainatzeko hori, ez? Ze aurreko bi horiek, ez, nola bizi izan ditugun eta nola gauden bide lagun izateko horrek esan dudana. Aur horien motxila nola betetzen dugun, ez? Harriz edo lorez, nola baita esateko, ikusteko, edo harriz edo erramintaz, ez? Pixu erabilezin batekin edo harri horiekin nola zerbait eraiki edo erraminta horiekin aurrera egiteko, ez da? Beraz, bereziki gai honetako gonbidapena bada ere ikastaro guztian zehar animatzen zaituztet behin eta berriz egiten dugun edo eskaintzen dugun teoria, edukiak, ariketak lotzeko beti zuen motxilarekin, lehengoarekin eta gaur egungoarekin. Guk ere motxila hortan, agian harriak ditugu, ez da? Baina harriak izate hortan erramintak sartzen baldin baditugu, edo teoria batzuk sartzen baldin baditugu, agian harri horiekin egin dezakegu eraikuntza potente bat, ez? Lagunduko diguna, bai heriotza gozatzera, eta bai, bizitza gozatzera barkatu, eta heriotzaren kontzientzia hartzera. Horregatik, hain zuzen ere, eduki ditugun irakurgaiak, eta ondoren datorren ariketatxoa, bale? Kontatuko dizuet testu bidez, baina oraingoan nahi duguna da, galdera garrantzitsu baten kontakizun zehatzagoa, ez? Nola bizi izan zenuten, hortik ikaspen asko atera ditzazkegulako. Beraz, horixe, orain galera garrantzitsu baten kontaketa, eta gero ikastaroan zehar, badakit hori izaten dela askotan, ez, naroa, eski, nahi ditugu baliabideak, errekurtsoak, ze liburu, ze abesti, konturatuko zarete, baina spoiler txiki bat egingo dizuet, eta baliabide magikorik ez dago, barita magikorik ez dago, eta baliabide osoena zuek zarete. Horregatik, ikastaro hontan, hainbeste buelta emango dizuet, zuen motxila, zuen egunerokotasunean arreta jartzeari, ze benetan ezin bestekoa deritzot orduan hori kontutan izan da, baino aldi berean askok eta askok nahi izaten dituzuela euskarriak, nik baliabide baino euskarri deitzen diet, ze esan bezala, uste dut baliabideak zuek zaretela, baino euskarri bat eskertzen dela askotan, ez? Beldurroiei aurre egiteko, eta, nonbaitetik gaia aitzaki izateko. Eta oraingoan, lehenengo gai hontan, gonbidatuko zaituzte dela, musikan galerak nola islatzen diren, edo zein abestik ekartzen dizuen zuei galera burura, doulua, horrekin ere, foran elkar banatze bat egingo dugu, alik eta abesti gehienekin, gero bilduma bat sortu eta ikastaro amaieran, zuei helarazteko, gure etxean sortzeko, gaur egungo familian musika oso garrantzitsua izan da, betidanik, asko lagundu gaitu, nik oroitzapena dudanetik musika horreuki dut, nahi dut ikustea zuek ere adierazteko beste bideo gisa, beraz, horixe, bai testuak izango dituzuela, bai nire txapak, ze hori txarrez zaudete erantzuteko, baina, edo zer gauz esan izuen bezala adierazi, kontaktuan jarri, eta bestetik oraingoan, musika ere eukiko dugu, ze, garrantzitsua da niretzat, adierazbide edo adierazpide
bat baino gehiago eskaintzea, gero aur eta nerabe horiek ere laguntzeko erraminta gehiago eukitzeko guk. Beraz, horixe, gutxi gora bera gai honetan transmititu nahi nizuena, eta kontaktuan gaude, eta urrengo bideora arte. Ondo segi.